Errintzi Sound System musikaren tartean hemen sekulako kuadrilla bildu gara eta hemen hasiko gara aurkezpenak egiten Mikel Morras ezagutzen duzue. Arratsaldeon. Arratsaldeon txari. Behin baino gehiagotan izan zarelako hemen tarte honetan, Gordisketxekoa eta baita Maiatzarrok, Burlatako Maiatzarrokeko antolatzailea. Bai, aurten bai. Aurten bai, ala suertatu da. Aurten hasi naiz, bai. Hori da. Eta horregatik etorri zinen azkenekoan. Bai, azkenekoan etorri ginen eta gaur berriro musikariak ekarri ditut eta gitarrekin eta guzti eta larun bat goizean izango duguna, pues hemen lehenengo entzun dezakezue. Hementxe dugu, gitarra eta guzti, bai. Beraz, zuk zeuk errantzen olako lagunak ekarri dituzun zurekin. Pues Maialen Gurbindo, Maialen Kanta, izena. Bai. Arratsaldeon. Ez zitzaidan okurritu beste bat gehiago. Maialen Kanta baino, orduan horrekin nabil. Horrekin gelitu zinen, Bai. ezta? Ongi da. Eta beste laguna, hortxe? Naia Ojeta, Naia? Naiak Nai. Bai, nahiak nahi. Nahiak nahi. Nahiak nahi izen artistiko moduan. Eta nondik atera zen beste izen hori? Ba, nahiak nahi, ez dakit nola bururatu zitzaidan, hor, pues, nire izen batekin zeren bakarka nabil kontzertuak ematen eta ez nuen beste motatako izen bat asmatu nahi, orduan nire izenarekin nahi nituen loturak egin, eta egin nituen beste horren beste maia honekin geratu nintzen, nahiak nahirekin. Bai, eta bueno, biok zuk komentatu duzu, ezta? Bakarlari moduan aritzen zara, hor kontzertuak eskaintzen edo zenbat proiektutan ari zara edo? Ni bateriaren mundutik nator. Bai? Nire aitarekin neukan talde bat, Viejo Taylor, zuena izena, eta hasieran hirukote moduan hasi ginen, eta gero aita eta biok geratu ginen bakarrik. Ojeta familiakoa lehen aipatu duzu, ezta? Bueno, bai. Hori da. Arantxa Ojeta ere abeslaria. Bai, Arantxa, nire osaba eta izeba guztiak nire aitaren partetik denak musikariak denak, ezta? Denak, ez da inor libratzen. Hori da, horregatik, zainetan daramazuzuk musika. Bai, hori dirudi, bai. Bai. Ezin zara libratu. Ezin naiz libratu, ez. Pozik. Beraz, hasiera batean edo komentatzen duzun bezala baterian, baina orain abeslari, gitarra jotzen duzu, ere? Bai, pues orain dela 2 urte edo erosi nuen ere lehendabiziko gitarra, zeren hor pisukideekin negoen etxean eta beti zeuden horko la PlayStation taula eta ni beti asperturik eta esan nuen pues probatuko dut gitarra batekin eta gitarra hartu eta orain ezin utzi. Eta tita batean ikasi zenuen, ezta? Bai, ez dakit ongi zer akorde jartzen dituan, ez dakit musikaz asko lotzen ditut akordeak eta hor sartzen du taldudan moduan. Zure kabuz orduan ari zara. Bai, nire kabuz, bai. Zure kabuz eta horretxean salseatzen da horrela. Bai, oso gustora, oso ongi pasatzen dut. Badago jende oso trebea dena, ezta? Ez dakit hartzen du edozein musika tresna eta tita batean ikasten du. Zuietako bat izanen zara, ezta? Zainetan eraman da, holako. Badirudi. Eta ez ditut klaseak eman, ez da itag eta osaba guztiak izan gitarran. Ez dut eskatu, nuen ni bakarrik egin. Oso ongi, zuk nahi zenuen zure kabuz eta horrela ikastea, ezta? Horrela hobe. Ongi. Eta Maialen, zure kasuan? Ni 8 urtekin hasi nintzen musika eskolan, beste aurrezko bezala, baina beti txikian nintzenean nengoen gelan abestiak egiten. Gitarrarekin ez, Ni bakarrik kantatzen, idazten, margotzen nuen nire burua beti gitarrarekin, eta horrela, beti danik. Orduan, 15 urtekin edo hasi nintzen igual serioago, 17 urtekin hasi nintzen kontzertuak ematen, eta orain arte. Pentsa, 17 urtekin, bai. Ausartazu. Bai, pila bat hombre hasieran, igotzen nintzen estenatuki daten nengon horrela. Bai. Kaixo Maialen, Dardarka, baina, gutxinaka, bai. Orain zenbat urte dituzu? 23. Oso gaztea zara, orain. Bueno, zu ere bai, ezta? Ni 27. 27, gazteak izanen dira musikariak urrengo larumat. Zuri ez izan galdetuko. Eta Ibai ere gongo da, Ibai ere oso gaztea. 19 urte ditu orain. Horregatik, datorren larumateko kontzertua gazteen kontzertua, eta hori, promesen kontzertua izanen da, ezta? Eta hemen, tarte honetan gauza asko aipatu nahi ditugu eta musika asko entzun nahi dugu. Beraz, ordenean jarriko dugu. Mikel, komentatu nahi dugu ere hasieran entzun dugun abestia Altxatu taldearena dela eta bideoklipa aterako dutela hemendik gutxira. Bai, Korrikagunean grabatu genuen hor bideoklip bat, Silvia Ibakusako abeslaria ere parte hartzen du bideoklipan eta bestian. Entzun dugu. Eta horrengo asteetan, pues
ikusgai egongo da YouTubeen eta hori, Beraz, bideokli berria. primizia hori eman nahi genuen, ez da? Bai, sin más. Eta altxatu taldea aipatu dugunez, Ibai Osinaga altxatu taldekoa ere horri izanen da, larun batean. Bai, egongo da, bueno, esan hori, goizeko 12 izango da, eguerdian. Begira mentxe dugu, entzuten ari. Ez dut nahi, ez olako. Hementxe Ibai, hemen irratian ere izan genuen, Bai, egon zuzenean zen ere, bai. abesten, eta hortxe izanen da, larun batean beraz. Eguerdian. Izanen da, eguerdian, ze beste kontzertuak izan dira gauez, Bai. baina hau desberdina da, bermute kontzertua izanen da. Hori eguerdiko kontzertua, ja, igual gauaz aspertu egin gara pixka bat, eta behar genuen goiz bat kontzertu akustikoekin, eta baita musika azoka egongo da, viniloak, diska, kasetak eta hori, eta pues hor egongo gara goiz osoa. Entzuten musika ona, Bai, musikari onak, gazteak, eta... Peñaren plaza horrean dago, osea, Peña horrean dagoen plazan, Bai. Mikel Kastibizena dagoen parantza hori, ez? Euskal Herria Peñaren aurrean, hortxe? Hori, bai. Vale. Ederki, orain gauza horiek aipatuta, bai Entzungo entzun dugu. nahi dugula, zuzenean, Maialen, zurekin hasiko gara, ezta? Bale, bai. Zera bestuko diguzu? Mis desastres y tus botas deitzen da. Nire izenak beti dira... Izen luzeak? Bai, beti super luzeak eta super arraroak. Baina, bueno. Oso ongi, pres baldin bazaude, Bai. aurrera nahi duzunean. Tiene que ser difícil mirarme. Tiene que ser difícil escucharme. Se me escaparon 1000 trenes. Me perdí volviendo de donde todo el mundo sabe volver. He pensado, lo he intentado, me hice un hueco entre las luces y el cemento claro. Como domadas nos comportamos. Señoritas no gritan, elegantes no se sientan en el suelo. Y he accedido, y me he puesto zapatos. Deambulé 1000 noches por las calles más oscuras donde no llega el aire y se me olvidó respirar, tan asustada que ya ni siquiera sabía que temía. He pensado, lo he intentado, me hice un hueco entre las nubes y el cemento claro. Sé que si no estás, pierdo las razones, pero necesito ser pa' que seamos. Tiraste las botas que tanta rozadura me hacían. Tuve que ser muy valiente en otra vida para hoy tener tanto miedo. Oh, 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 Creo que hoy, de momento, espanté al insomnio, pero quédate,
no vaya a ser que vuelva y me pille por sorpresa desarmada, desnuda y desatada, desnuda y desatada, desnuda y desatada. He pensado, lo he intentado, ni quiero ni puedo hacerme un hueco entre las luces y el cemento claro. Ona. Oso ona. Itzi gabe gelditu gara hemen, oio pikorra eta... Ene, bai, ederra, ederra, mila. Zuke zerbait grabatua daukazun, edo ez, oraindik ez? Abuztuan grabatuko dut diska. Ai, ja baduzu ja pentsatua Bai, eta dena, non dena. eta dena, eta repertorio eta dena prest. Bai, superpozik Osongi. eta dena superlotuta. Bai, primeran, zenbat Bai. abesti bilduko dituzu bertan? Hasi nintzen 8, gero 9, uste dut azkenean igual sartuko ditut 10. Bueno, eta hemendik abuztura, igual beste baten bat, ez? Azkenean. Bai. Eta lehen komentatu didazu hori gazteleraz ateratzen zaizkizula, ez da? Bai, Doinu guztiak eske zoritxarrez azkenean gazteleraz pentsatzen dut. Eta ez dakit beste modu batean. Gainera Errezago letrak ateratzen dira. oso barrutik eta... Bai. Bai, nabaritzen da, bai, barrutik Bai, ateratzen direla intensa erraten eta ditamak. barrutik ateratzen zaizkizula, bai. Tira, luxuzko musikariak izanen ditugu larun batean, Bai, ze maila. Hori beraz, batetik, eta tira, Maialen, gitarra orain pasatu behar diozu, ondoan dagoen lagunari, nahiaki, hortxe, prestatzeko, eta nahiak zuk ze nolako repertorio daukazu. Bueno, ni euskeraz egiten ditut, eta oraindik autodeskubritzen nabil mundu honetan. Pentsa, oraindik ez daukadala, ez da abestien izenburu guztiak, pentsatuak. Bueno, sortuko dira. Bai, Sortuko dira, ez da? Gutxinaka, zuk orain abestu, eta gero... Orain abestuko dudana, bizitzaren bagoia du izena. Eta Maialen zu ere arituko zara berekin, Bai, ezta? Maialenek lagunduko dit. Oso ongi. Nahi duzunean bikote aurrera. Eskertu emandakoa barkatu txegitea tan irakatz barkazina babesteko besarkatu du dela somatzen dut egun sentia nintza harritu du biozkada barrenean ez daude gertu oroitzapen beltzuriak oraina lausotuz bizitzaren bagoian banoa nigandiki ez desagertu eta nora nijoa jakin nahi nuke irabazte
anintza argitu du. Biozka barrenean jazaude gertu, oroitzapen beltzuriak orain jalausotuz. Gaur egun izango dela somatzen du, egun sentia nintza argitu du. Biozkada barrenean jazaude gertu, oroitzapen beltzuriak orain lausotuz. Ederra, Ongi. Mikel ezakizu, baina nik bakarrik nahi dut Larun hauek batean ja kantatzea, ikustea. bai, edo hemen txebertan ja hauek Bai. segitzea eta hitz egin gabe hemen entzuten jarraitzea, Bai, primeran. Larun batean gehiago. Larun batean gehiago, baina bueno, beste bat eskainiko diguzu, ezta? Ja, hemen zaudetela. Egingo dugu beste bat. Bai, beste bat, egin beharko dugu hemen, Mikel, beste Beste bat. Eta eskatu, Mikel, eskatu. beste bat. Orain, edo nola jarrera da bidea, ez? Edo. Jarrera bidea da, Jarrera bidea da, hori da, egin Bai, behar duzuena. Eta hori da. zertaz doa, edo zeri buruzko Ba, jarrera abestia? bidea dela. Eta Bizitza kitxo. honi aurrera egiteko eta hori da, hor dago gakoa. Hor dago gakoa, ez da, beraz, oso mezu Bai. interesgarria, Bai. baikorra, Bai, eta beti, korra. oso ongi. Ba, nahi duzunean, gu hemen gaude entzuteko prest. Vale. Ongi da. Aurrera. Baloratu eskutan duzuna beteak izan aldira zure nahi guztiak. Begiratu atzera nola pasatzen diren egunak elkarri lotuta. Eta orain aukera dezagun hasi da loratzen, aukadetan nabari da zirrara sentitzen, bularran den korapioa askatu nahi nuke, barruan ahazten didana jarrera bidea da. Behin ta berriz errepikatzen da gauaren ilargia adibide gisa. Eta orain nonda irten bidea ezinezkoa izango zen, tranpa txiki bat gabe. Hasi da loratzen, aukadetan nabari da zirrara sentitzen, bularran den korapioa askatu nahi nuke, barruan ahazten didana ta ezaztu. Hasi da loratzen, aukadetan nabari da zirrara sentitzen, bularran den korapioa askatu nahi nuke, barruan ahazten didana jarrera bidea da.
itzi gabe gaude, hau plazerra da, eta plazerra izanen da larun batean burlatako Euskal Herria Peñara joatea, hor aurrean dagoen plaza horretan izanen da, kontzertua, hor Maialen Kanta, Nahiak Nahi, Ibai Osinaga, altxatu taldekoa, eta azoka, eta denetarik izanen da, giro ona eta bermuta, eta dena, ez? Bai, denetarik egongo da. Denetarik egonen da bertan, gonbitea beraz. Eguraldi ona badirudi baietz ere egongo dela. Bai, bueno, ona, 30 gradu ona iruditzen bazaizu. Ona gehiegi. Hemen bezalatxu, ez da? Hemen ere sekulako beroa egiten du. Hemen hortxe dugunaiak, izerditan blai gaixoa. Sekulako beroa egiten du hemen estudio honetan, ez da? Benetan plazerra izan dela, hemen egotea, hemen entzutea zuzenean, eta segi disfrutatzen horrela musikarekin, eta... Bai, emango dugu gerra. Bai, horrela espero dugu, eta ikusi nahi zaituztegu askotan hortxe, ezenatoki gainean, eta... Eskerrik asko. Eta sorte hon diskarekin, aurkezpena egitera, eta badakizu nora etorri behar duzun, Hombre, gainera. Ederki, mila esker guztioi. Eskerrik asko txari. Eta horrekor arte, agur. Agur.